epea zabalik dago eta azaroan bertan egiteko lehenengo gidoia izan ez gero, apurka badato zizkripzioak izena emoteko horrian, hor Bizkeliza web horrian, eta 19 talde 130 pertsonak denera. Lehenengo gidoia da apur bat discernimentua hasteko, aktitudeak edo jarrerak nolakoak izan behar diren, eta bigarren eta hirugarren da hori, nortzuk garen eta nola gagozen momentu honetan, nola ikusten dugun etorkizuna, eta gure ikuspegia hortik zein den. Eta gero, helduko die, 4 eta 5 gidoiak, apur bat, batez ere, zereginari buruz gidoiak izango dira. Datorren kurtsoetako plana eta zereginak eta bete beharrak ebaitziko eta ikusteko, hori da bidea, ezta? Hori da plan honen berri bat, gauza berri bat egiteko.